Ezagutzatik aitortzara, izeneko programa martxan jarriko dugu. Elkar ezagutzea posible egingo duten jarduera eta dinamikak bultzatu eta sortuz. Aniztasuna indartuz eta ezberdinak izateko eskubidea, balore positibo gisa jarriz. Hau guzti hau, elkar aitortzeko aurreko pauso gisa. Instituzio eta elkarteen arteko koordinazio eta elkarlana artikulatu eta bultzatuko dugu. Aniztasunaren eta migrazioen eremuetan hartu behar diren erabakiak hartzeko. Eusko Jaurlaritzaren politika publikoetan pobrezia eta marginazio egoeran dauden migratzaile taldeen beharrak barne bilduko ditugu. Zerbitzu sozial, osasun zerbitzuetarako eskubide unibertsala bermatuz eta hezkuntza inklusiboa indartuz. Eusko Jaurlaritzak egiten dituen arau, ekimen eta politika publiko guztiek elkarbizitza eta aniztasuna errespeta ditzaten bermatzeko helburua dugu. Titulazioen homologazioa erraztuko duen zerbitzu edo programa bat jarriko dugu martxan. Euskal Herrian onarpenik ez duten hezkuntza zertifikatuen kasuetarako.